Andoni Mutiloa! Andoni! Gabon berei! Bueno, azteko galdera bat egingo dizuet. Bai, etxean zaudeten hori ere bai. Eta erantzuna baiezkoa baldin bada, altxazuen besoa mesedez. Ea ba, zuetako nork du bere uzkiarekin, bere ipurtzolarekin jolasteko ditura. Parra bai, baina hoixe, kri-kri, inorrek ez du altxaba, ez da besoa, ez da? Ez. Bea mardet. Claro. Inorrek ez, karo, ez. Hemen oso modernoak, oso irekiak ega, baina inorrek ez dauka bere popako zularekin jolasteko diturarik. Eta izan ez geho, ez teo onartuko. Baina kontua da, gure popako zuluak funtzio asko dituela. Gorputza garbitzeaz gain, beste funtzio batzuk ere badituelako, edo izan ditzakeleako. Adibidez, plazerra sortzea, bai, edo izatea, plazarra izatea. Begira, duela 20 urteko kontu bat. Etxan egon pelikula bat ikusten. Bere protagonista, Rocco Siffredi. Gazteenek ez dut ezagutuko, lasai. Internet, begiratu. Rocco Siffredi. Vale. Eta hortxe zebilen, Rocco gure Rocco, edo hortxe zebiltzan, akzioan, JK, dena ematen, ezta? Eta batean, bere egun hortako magitaleak, emakumeak, txak, atza ipurtzelotik sartu zion Rockori. Eta nek zeintzun, irribarre, eskema guztik apurtu zizkian. Urrengo egunean horri buruz lagun batzukin hizketan aritu ginen. Eta tarten zeon, lagun bat, oskia, urkia, lagun ona, gainera ez dakit ezagutzen zuen, sexologa, bera, haiko ezaguna da. Ba, oskiak bere esperientzia kontatu zigun. Izan ere oskiak txikitatik sekulako trauma izan zuen bere uzkiarekin. Bai. Eta badakizuen nortzuk izan ziren horren errudunak? Bere klasekideak. Eta zergatik? Izena aldatu egin ziotelako. Oskia uzkia, oskia uzkia, ha-ha! Oskia gorroto zituen ume madarikatu horiek. Bere gurasoak ere, bai izan hori jartzeagatik. Baina urtek pasein ziren, eta nera bezorari izteakoan oskia kontuatu zen gorrotoz beterik zegoela. Eta horrek honik ez ziola egiten. Horregatik estrategia aldatzea erabakizun. Bai, bere uzkiaren lagun min egitea erabakizun. Eta hor, hainbat azalpen eman zizkigun, baina nik batez ere gogoan daukat egintzuna. Plastikozko balde handi bat hartu zuen, urez betezun, lurrean jarri, galtzak eta kulero jetxi, ipurdia barrun sartu, eta zup, magia egintzun oskiak. Serio? Tanta bat bera ere etzun utzi. Handi gutxira, egun batean, ametxetan, nire gertuko lagun ez ezagun hori agertu zitzaidan. Andoni, zure uzkia naiz. Egidazu kasu! Maitatu nazazu! What? Oskiari kontatu nion, bezberan amestutakoa, eta berak gomendio bat eman zidan, bai. Esfinterraren kontrola egiteko tailer baten izena emateko, Bartzelonan. Enuen bi aldiz pentsatu, izena emanun. Eta bai, iritsi zen egun handia, Barcelona! Bai, tailerra, lehen da biziko ariketa, uzkiaren esplorazioa, binaka. Batek atza jarri, eta besteak. Neri Uriolekin tokatu zitzaidan. Irakaslea, Peter, azalpenak ematen hasi zen. Peter, austriarra, dena oso zehatz, oso hotz. Alegia, ebakuntza bat egiten ariko bagina bezala. Irrudikatu zuen uzkia orratzetako ordulari bat dela. Zer sentitzen duzue 12-an? Zer sentitzen duzue 3-etan? Uriol, zer moduz? Eta Uriolek erantzun. Molbe. Txanda aldaketa iritsi zen. Ni urduri. Bai. Egia esan ordurate inoiz zenuen pentsatu nire uzkia ordulari bat izan zitekenik. Eta Uriol hasi zen esplorazioan. Andoni, ¿qué tal?
Molt bé, molt bé. ¿Sabes qué hora es, Andoni? Las 6. ¿Qué hora es, Andoni? Las 6. Las 6 en punto. En punto. En punto. Egun hortan inoiz ez bezala sentitu nuen nire prostata. Eta orduan, Rokorren Iribarrea etorri zitzaidan burura. Bai. Eta ondoren oskiak emandako gomendioa, alegia tailerran izena ematerena. Horregatik nik gaur gonbidapen bat egin nahi dizuet, bai. Utzi zuen tabuak eta aurreritzeak alde batera eta benetan, emaiozue aukera bat gorputzari. Ezagutu zuen gorputzak, bere bazter guztiak, bere zirrikituak, gozatu, mesedez. Eta bide batez emaiozue aukera bat gertuko lagun ez ezagun horri. Eta gero erabakiko zuen, zer nolako harremana izan nahi duzuen berarekin. Alegia, ezagun, lagun, edo maitale izan nahi duzuen. Eskerrik asko!